Orain dela 25 urte, Joseba Gartziak esan zuen bertsolaritza aru multipolarrean sartu zela. Horrek esan nahi zuen, askotariko ahotsak, askotariko kanonak, gero eta publiko heterogeneago baten aurrean kantari ari zirela, ez? Igaro dira ordutik 25 urte, baina bertsolaritzari buruzko askotariko testu akademiko eta ez akademikoetan multipolar etiketak jarraitzen du oso erabilia izaten, ez? Iruditzen zen niri, gaur egun multipolar etiketak lagundu baina enbarazu gehiago egiten duela, orain aldian mugitzen ari diren egiturazko korronteak detektatzen, ez? Eta horregatik saiatzen naiz, artikuluan gaur egungo korronte simboliko nagusienak edo berrienak zeintzuk izan daitezken identifikatzen. 3 identifikatzen ditut. Batetik bertsolaritza sozialista ditu didana, hau da, gaur egun mugimendu sozialistaren inguruko zenbait bertsolarik egiten duten horizonte proposamena. Aldarrikatzen duena, batetik bertsoa mezu politikoa ararazteko tresnantzat erabili daitekeela, eta bestetik baita zirkuitu nagusitik kanpoko bertso situazioak sortzeko beharra ere aldarrikatzen dute. Bigarren korrontea litzateke Debaldeko festa deitu didana, edo Xenpelarrek bertso ezagun horri keinu egiten diona, ez? Nolabait bertsoa nahi duena estenatokitik pixkat eguneroko bizitzako situazioetara ekarri ez, alako une espontaneoak sortuz. Eta azkenik, hirugarren korronte bat, festa transfeministak, edo bezala izendatu ditudanak, ez? Hirugarren korronte hau, mesfidatik litzateke alako espontaneotasunaren alako ideia naiz batekin, esaten duelako nolabait, alako tokietan ere ohiko botere harremanak erreproduzitzen direla, eta oraingoz nahiago du bere festa propioa sortzen indarra jarrek, ez? Eta horren adibide dira, beste, ez da kasualitatea bezalako ekimen bat, edo senyora sariketa, ez? Eta ondorio estatzen du bukaeran, gaur egungo bertsolaritzak joera inplikatu bat nagusitzen ari dela, ez? Hau da, bertsolariak gero eta gehiago kantatu nahi duela, batetik beretik, baina baita beretarrekin ere. Beretik, bere subjektibidadetik, baina aldi berean zentzu proposamen kolektiboekin konektatuz, eta aldi berean beretarrengatik gero eta gertuago. Hau da, nolabait, distantzia fisiko gero eta txikiagora, bere komunitatekotzat sentitzen dituen horiekiko.